badago jaiotzetik daukagun ezagutzarik, ikasi beharreztenik, munduko gizaki guztiok munduari buruz dakigun zerbait. Gauzak erraztuko lituzke, ezta? Enpiristek pentsatzen dute ezetz. Eta zeu ere ezagutza guztia noizbait ikasia dela pentsatzen baduzu empirista zara. Empirismoa 17. eta 18. mendeetan garatutako korronte filosofikoa da. Oso garrantzitsua izan zen iraultza zientifikoa indartu eta ilustrazioa bultzatu zituelako. Zientziagintzabeak eta zorrotz eta sistematikoan oinarritzera behartu zuen. Filosofo empirista ezagunena John Locke ingelesa da. Ingalaterratik hanka egin behar izan zuen erregea hiltzen saiatzea egotzi ziotelako. Haren ondoren beste bi empirista ezagun ditugu. George Berkeley, Irlandarra, eta David Hume, Eskoziarra. Ingelesa, Irlandarra eta Eskoziarra. Horregatik esaten zaio empirismo britainiarra. Empirismoaren ideia nagusia hauxe da. Ezagutza guzti-guztia, gizadiak munduari buruz dakien guzti-guztia, esperientziatik ikasi dugu. Ezagutzak iturri bakarra du, behaketa. Ikusi eta ikasi. Munduan zer dagoen eta munduan nolakoa den, dakigun dena, norbaitek noizbait ikusi, entzun, usaindu, dastatu edo ukitu duelako dakigu. Ezagutza guztiaren jatorrian gure entzumenak daude, eta haien bidez jasotzen dugun informazioa. Empiristen iritziz, denok ez jakin jaiotzen gara, munduari buruz ezer ez dakigula. Ideiarik bat ere gabe, gauzak ondo eta gaizki dauden jakin gabe, normala eta arraroa bereizi gabe. Sortzetikoak direnak, izatekotan, gizaki garen aldetik ditugun gaitasunak edo joerak dira, baina ez ideiak. Empirismoak 3 ondorio nagusi ditu. Bat, ezagutzaren mugak gure esperientziaren mugak dira. Hauteman ezin dena ezin da ezagutu. Esaterako, zulo beltzen barruan gertatzen dena. Handik ezin da seinalerik irten, horregatik dira zulo beltzak. Beraz, ezin dira ezagutu. Gure jainko samari ere ezin da ezagutu, ikus ezina delako. Empiristen iritziz, inozokeria da behatu ezin dena ezagutu nahi izatea. Horrek bereizten ditu zientzia eta fedea. 2. Ez da ezagutza esperientzian oinarritu ezin bada. Ezagutza evidentziak sostengatzen du, baina zer da evidentea? Hauteman daitekeena, publikoki behagarria dena. Esaterako nola dakigu euria ari duela, ikusten dugulako, entzuten dugulako, sentitzen dugulako. Ateri egon da, norbaitek esaten badu, nik konbentzituta nago euria ari duela edo jainkoak esan dit euria ari duela, kezkatu egingo ginateke. Barne esperientziek eta uste sendo pertsonalek ez dute ezagutzarik ematen, eta askotan okertu egiten gaituzte. Mundua ezagutzeko kanpo esperientziak behar dira, zentzumenen bidezkoak, publikoak edo nork ikus ditzakeenak. 3. Esperientziarik izan aurretik ez dago ezagutzarik, alegia, ez dago sortzetiko ideiarik. Empiristen iritziz, jaioberrien gogamena tabula rasa bata. Orrialde zuria, oraindik ez dutelako esperientziarik izan. Ez daukate ezagutzarik bat ere, pixkanaka orri zuri horretan, ideiak marrazten joango dira, esperientziak pilatzen doazena hala. Sagarrak ikusita, sagarraren ideia eraikiko dute, eta sagar tarta asko jaten badute, ikasiko dute betekada eragiten duela. Zenbat eta esperientzia gehiago, orduan eta ideia gehiago. Empirismoaren kontrakoa razionalismoa da. Filosofo razionalista ezagunak dira René Descartes, Frantziarra, Baruch Spinoza, Neerlandarra, edo Leibniz, Alemaniarra. Horregatik, razionalismoari kontinentala esaten zaio, uhartekoak empiristak eta kontinentekoak razionalistak zirela markatzeko. Razionalista hauen iritziz, jaioberrien burua ez dago hutsa, sortzetiko ideiak dauzka. Sortzetiko ideien aldeko razionalistak batetik, eta tabula rasaren aldeko empiristak bestetik. Nola erabaki nork duen arrazoi? Galdera zaila da, aur jaioberrien buruetan sartzea ezinezkoa delako. Horregatik jarraitzen du gaur egun ere irekita razionalismoaren eta empirismoaren arteko eztabaidak. Inurriak, armi-armak eta erleak. Francis Baconek bikain ilustratu zuen eztabaida inurriaren eta armi-armaren adibidea erabiliz. Enpiristak inurriak lirateke, denboran zehar bildutako ezagutza erabiltzen dutelako. Razionalistak ordea armi-armak dira. Euren barnetik ateratako sareak ehuntzen dituzte. Razionalistentzat norbere barrutik ateratzen da ezagutza, armi-arma sareak bezala. Baina empirismoa eta razionalismoa ez dira posizio erabat kontrajarriak, eta hasieratik izan dira bi posizioak hurbiltzeko ahaleginak. Baconen iritziz, biak daude oker. Benetako ezagutzak biak elkartu behar lituzke. Jasotako ideiak eta norberak egindako ereduak.
Horregatik Baconek erleak izatea proposatzen du, jaso eta sortu batera egiten dituelako. Loreetatik polena jasotzen dute eta horrekin esti goxoa egiteko gai dira. Zientziak ere gauza bera egin beharko luke. Esperientzietatik informazioa jaso, baina gero horrekin ezagutza egonkorra sortu. Baconek razionalistei dogmatiko deitzen ziren. Izan ere, sortzetiko ideiarik bagenu, ezingo genuke ideia hoiek ez izan. Ikasten ez dena ezin da desikasi. Programatuta bagatoz, programa jarraitu behar dugu naita ez askatasunik gabe. Horregatik enpiristak irekiagoak dira, toleranteagoak. Ikasitako guztia zalantzan jarri eta desikaz daitekeela uste dute. Esperientziak aldatzen badira, ezagutza guztia aldatu daiteke. Eztabaida enpirismoak irabazi zuen, Newtonek grabitate indarra kalkulatu zuenean. Grabitate indarra egiazkoa bada, sortzetiko ideiarik ez dago. Izan ere, sortzetiko ideiarik bada hauxe da. Elkar ukitzen ez diren bi gorputzek ezin diote elkarri eragin. Baina eguzkiak eta planetek horixe egiten dute. Milioika kilometroko distantziara dauden bi objektuk elkar erakartzen dute. Ez da magia, zientzia da. Newtonen zientzia esperimentalak frogatu zuen oinarrizko ideiak ere zalantzan jarri behar direla zientziak aurrera egin dezan. Planeten mugimenduak frogatzen zuen ez dagoela sortzetiko ideiarik berrikusi ezin denik. Razionalismoa okerra da orduan? Ez hain azkar. Nork jarri dizkigu sortzetiko ideiak? 17. mendeko razionalistentzat erantzun naturala jainkoa zen. Mundua egin duen jaiko berak eman dizkigu ura ezagutzeko oinarrizko gakoak, ideia hoberenak, ziurrenak. Baina 19. mendean Charles Darwin etorri zen eta eboluzioaren teoriak beste erantzun bat egin zuen posible, eboluzioa. Ez alda zentzuduna pentsatzea, milioika urteko evoluzioan gure buruak munduari buruzko hainbat eskema eraiki dituela. Agian, evolutiboki geure burua programatzen joan gara nahi gabe mundua erraz eta azkar ezagutzeko. Posible da giza evoluzioaren ondorioz guztiok oinarrizko hainbat sortzetiko ideia izatea. Auzi hori psikologia evolutiboak edo zientzia kognitiboek aztertzen dute gaur egunean. Haur jaio berriak harritu egiten omen dira objektu bat desagertzen ikusten dutenean. Giza aurpegiei arreta berezia deitzen omen diete, jakingo balute bezala gizakiak eta ez gizakiak bereizten. Eta asko, gutxi eta halako kantitateak bereizten omen dituzte. Posible da erroko ideia hoiek sortzetikoak izatea. Badago muineko ezagutza oinarrizkorik? Eztabaidak irekita jarraitzen du.